Irakaslek esan ziguten proiektu bat sortu behar genuela munduko arazoren bat konpontzeko eta elbiar zientzia azokara eramango genuela. Jartzen diegun baldintza da, egin behar dutela ikerketa zientifiko edo teknologikoa, baina gizartean dagoen arazo bat konpondu egin behar dutela. Proiektu hau dago oinarrituta azken honetan gertatutako sutetan. Behin arazoa identifikatu dutenean, egiten dutena da baieztatu beraiek ematea dijoazten konponbideak zentzua daukan edo ez. Horretarako egiten dute, elkarrizketak egiten dituzte, soluzio horren erabiltzaileekin. Hainbat pertsonekin hitz egin dugu gure proiektua baliagarria den ziurtatzeko. Adibidez, hitz egin genuen Gran Canariako politiko batekin, Imanol Iradi izeneko suhiltzaile batekin, eta ere bilera bat izan genuen Urnietako alkatearekin eta hirigintzako teknikariarekin. Oso interesgarria da klase teoriko batetik irten da, proiektu horren bitartez, gai direla benetako proiektu bateri soluzio emateko. Denok esan ziguten gure proiektua oso potoloa zela, eta oso baliagarria. Iruditzen zaigu dela oso proiektu interesgarria ikasle dauzkaten gaitasunak garatzeko, ezta? Pentsatu genuen sortzea detektore batzuk, sua detektatzen dutenean, alarma bat jotzen dutena, eta SMS bat bidaltzen diena suhiltzaileei. Gure kasuan suerte asko daukagu, ikastetxean bertan robotikako instalazioak edo grafikagintza dauzkagulako, eta bertako adituen laguntzarekin, ikasleek DBH-ko irakasleekin bakarrik baino gauza gehiago inditzazketelako, ez da? Dauzkagulako esperto desberdinak ikastetxean bertan. Eta hau da, pixkat irudikatzeko basoko situazioa.